Polita, Canizalesena. Oh, norbaitek mezua bidali dit. Ezagutu nahi zintuzket sorgin. Zer iruditzen piknik bat zingiraren ondoan? Itzel, 3 puntuan, han elkartuko gara, ogro. Ai, itxordu bat, urduritasuna. Zer jantziko dut? Denak probatuta berandutu zait, baina soineko honekin, bai nagoela polita. Kaixo urtsintxa, bakizu, itxordua daukat ogroarekin. Eta hola joango zara, hain konkortua? Pizkarra zuzen jarrita polita gozeundeke. Zuzendu ezazu zeure makiltxoa? Kaixo untxi, zer gisa? Ogroarekin piknika egitera noa. Kontxo, ezin zara horrela joan. Erabide zure makillatxoa eta konpondu patata itxurako sudur hori politago egongo zara. Kaixo, Aseri, kaixo, ez etxasmatu. Ogroarekin elkartekoa naiz. Eta alako kokotx sorrotxarekin joateko asmoa duzu? Motzagoa balitz politagoa egongo zinateke. Horrekin zerbait egin behar duzu. Tira, eragiozu zeure makillatxoare. Kaixo, Xagu, ogroarekin? Pentsa, ogroarekin mokadu bat hartxera noa. Iake horrekin, ez da pentsatu ere alambrezkoa dirudieta, nik uste dut hobeto zinakeela hile leun eta volumen gehiagoko batekin, aretonu argiago eta biziago batekin. Emaiozu ukitu bat makiratxoaz eta polita egongo zara. Kaixo, ogro, zer moduz? Ez dakit nortzaren. Sorginarekin geratu naiz piknika egiteko, bera iristear izango da, hortaz, alde. Baina sorgina ni naiz eta? Ara, kontua da urtsintxak, untxiak, aseriak eta xaguak esan diatela alase politago egongo nintzela. Niri ez didazu siria sartuko, sorgina konkorduna da, patata sudurra dauka, kokotx punta xorrotzak eta alambrezko hileak, zu ez zara sorgina. Hau piura! Egia da, hau ez naiz ni ez? Nolako desilusioa. Makillatxoaz neure burua txukunduko dut. Txas! Bikain, ni neu berriro, oain bai. Marka da giroia animalitxoa hoena. Prestatu dudan menua gustatzen zaizu, ogro maitia. Oso goxoa, sorgin maitia, zer zeraman ba. Urtsintxa, untxia, azeria eta xagua. Eta alabazan edo ez bazan, sardadilla kalabazan.